Ahora cuando salga. ¡Ey, chicas! Algo de la Purdi. A mí luego lo puedes poner. Es que me tiran los dedos. Yo le cambio cuando van haciendo el... Ahí nos vamos metiendo ya para que luego... Vale. Bueno, no os quiero agobiar. ¿Yo dónde voy? Ah, ya lo sé. Sí, pero espera, cuando salga una hora te sitúo. ¿Ya lo uso? Venga, Chori, ¿eh? ¿Alguien? ¿Hemos traído agua? Pues yo voy a aportar, ¿eh? Así, ya está. Mira qué dice. Tú eres Ayoa. No, porque se van a cambiar. O sea, la cabeza es aquí, pero se van a cambiar. Nuestro cuarteto está atrás. Ahora, cuando yo os aviso y salimos. ¡Viva Bobo! Nola hitzen zarete? Claudia, Enar, Irune eta Maria. Eta zeta dantza taldekoak zarete? Oberena. Osea, hemengoak, ez? Bai, hemengoak. Eta urtero dantzatzen duzue? Hau da gure bigarren urtea, baina bai, talde urtero dantzatzen du. Eta pasain urtean zer moduz? Ongi. Bai, gustora. Bai, jende asko eta oso polita dena. Hori bai. Eta urduri zaudete? Pixka bat. Bai, orain ja bai, lehen ez, baina orain bai. Eta zer ordutan dantzatzen duzue, apuntatzeko agendan? Bat erdi. Bale, primeran, mil esker eta sorte hon. Zuri. Agur.
Kaixo talde, no? Zein da zuen taldearen izena? Aristi. Eta noiztik zaudete lanean? Ba, bueno, txikitan joaten ginen dantzetara eta aurten egin dugu berriz talde berria eta esan ginen, bueno, goazen dantzatzera San Ferminetan. Osea, San Ferminetan zuen lehenengo eguna da, ez? Bai, San Ferminetan. Eta urduri zaudete? Bueno, pixka baina lasa, Bai, nik bai. Nik bai. Eta asko ensaiatu duzue? Bai, daramagu hilabeteak ja lanean eta holan, osea, espero gu ondo ateratzea, bengoz. Eta zenbatgarrenak zarete ateratzen? Badakizue? 12, uste dut 10 o 12, bai ez? Bueno, primeran, mila esker eta asko disfrutatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, agur, eskerrik asko.
Saioarekin gaude, kaixo saioa. Kaixo egunon. Bueno, ze dantza taldetik zatoz. Larratzen zaitaletik, burlatatik. Eta hemen dantzatzen duzuen lehenengo aldia da. Ez, bizitza osoan dantzatu dugu, ni sartu nintzenetik gutxienez, nik damazkila 3 urte uste dut, eta dantza taldeak egin du dantza zakit urtetan, asko dira ja. Eta hemen San Ferminetan baita ere. Baita, bai, 6an beti. Batzutan 7an, Sarasaten, urtean arabera, baino 6an beti. Eta ze urduri zaudete, nola dago giroa? Urduri, gogotsu, bai, betikoa. Bueno, azkenean gaur eguraldiak aguantatuko digu, euririk ez du egingo eta bero gehiagirik ez da, osea, ongi, gogotsu. Eta zenbatgarrenak aterako zarete? Denok egiten dugu dantza elkarrekin. Orduan aterako gara denok hor tunelazpitik eta elkarrekin, denok elkarrekin. Primeran, bueno, asko disfrutatu eta mila esker.
No me vais agua deprisa, despacito, para todas, ¿eh? Tragos pequeños. Vale. Bueno, orain usuerekin gaude, kaixo usue? Kaixo, Bueno, ze talde zarete zuek? txorizuri, Eta nondik zatozte? Berriozarretik. Eta, bueno, lehen aldia da, hemen Sanferminetan egiten duzuela ekitaldia? Ez, urte askotan egon gara dantza egiten. Eta zer moduz? Oso ongi, Giro polita sortzen da hemen. bai, superpolita. Eta urduri zaudete, ja dena prestatzen, ez? Ikusten duan moduan. Bueno, pizka bat bai, baino erlaza eta pizka bat. Eta gainontzeko festak zer moduz? Hemen egongo zarete? Bai, ongo gara festa osoak hemen. Bueno, ba, primeran pasa eta asko disfrutatu, mila esker. Eskerrik asko.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.